forma bat irudikatzeko paperean edo ordenagailuan, bi lerro paralelo marraztea ariketa oso erraza izan daiteke, batez ere arkitektura ikasleentzat. Hori eraikitzeak ordea baditu bere zailtasunak. 2018an hasi ziren Donostiako Arkitektura Goi Eskola Teknikoko 3. mailako ikasleak Lasarte-Oriako EAGI ikastetxera etortzen eraikuntza praktikak egitera. Ordudanik urtero etorri izan dira, pandemia garaian salbu. Paperak aldatuz deitutako ekimen honen bidez, urtean egun batean lanbide heziketako ikasleak etorkizuneko arkitektoen irakasle bihurtzen dira, eta hauek langile. Urteetan, hainbat motatako ariketak egin dituzte. Adreiluzko hormak, zuinketak, igeltsu panelezko tabikeak. Esperientzia oso aberasgarria izan ohi da guztientzako. Hurrengo urterako hitzordua adostuta dute jada.